Kaixo, eta ongi etorri bat egin nahi duzu iraunkortasunen erronkarekin ikastarora. Garapen iraunkorra 21. mendeko gizartearen erronkarik handienetariko bat da. Iraunkorrak ez diren jardunbideek ingurumenen arloko, gizarteko eta arlo ekonomikoko desberdintasunak areagotu dituzte. Gure planetan harriatu eta gure bizi kalitatea txarrera egiten ari da. Jardun behar dugu eta oraindik konpontzeke ditugun bi arazoei aurre egin. Alde batetik, gizakiok gure arteko harremanak berdintasun esan oinarritzen ditugula, eta beste alde batetik planetarekin dugun harremana ere aldatu behar dugu. Hori dela eta diseinatu dugu online ikastaro hau. Ikastaroaren helburua zera da. Iraunkortasunaren kontzeptuarekin loturiko alderdi eta ikuspuntu garrantzitsuenak zein diren jakitea. Ikuspegi praktiko batetik erantzunkizun pertsonalean oinarritutako konpromisua sustatu ahal izateko. Ikastaroan zehar zenbat material eta tresna eskuratuko dituzue, eta iraunkortasunarekin eta garapen iraunkorrerako helburuekin loturiko gaur egungo erronkei buruz gogoeta egiteko. Bai ingurumenaren arloan, bai arlo sozialean, baita arlo ekonomikoan ere. Horretaz gain aukera izango duzue Euskadin garatzen diren proiektu garrantzitsuenak ezagutzeko eta inguru hurbileko ekimenen batean parte hartzea planteatzeko. Esate baterako guri unibertsitatearen barruan, UPV EHUn. Animatu egiten zarete? Bat egin nahi duzu erronkarekin? Ikastaroaren lehen blokea aurkeztu baino lehen, ikastaronen ezaugarri orokor batzuk aurkeztu nahi dizkizuegu. Hala nola gaitasunak, edukiak, metodologia eta ebaluazioa. Honen xehetasunak irakaskuntza giran daude zehaztuta. Zeintzuk dira ikastaro egin eta gero izango dituzuen gaitasunak? Lehenik eta behin iraunkortasunaren kontzeptuaren esanahia ulertzea eta haren dimentsio nagusiak deskribatzea. Bigarrenik, iraunkortasuna beste kontzeptu batzukin eta gaur egungo eztabaidekin lotzea, dimentsio guztietan. Horrez gain, iraunkortasunarekin loturiko erronkak identifikatzea eta aztertzea, bai eskualde mailan, baita maila lokalean ere. Eta horrez gain, kontzeptuak eta eskalak haien artean erlazionatzea. Eta azkenik, ulertzea ze garrantzia duen hezkuntzak iraunkortasunean eta ze garrantzia duen konpromisu pertsonalak edozein ekimen garatzean. Ikastaroko edukiak 4 gai multzotan egituratu ditugu. Lehenengo gai multzoan, iraunkortasunari buruzko gure pentsamenduak birbideratzen saiatuko gara. Horretarako, iraunkortasuna, horren ikusmoldeak, ikuspegiak, nazioarteko erakundeek dioten aztertuko dugu. Horrez gain, 2030 agenda eta garapen iraunkorraren helburuak deskribatuko ditugu. Eta bloke honen amaieran zuen aztarna ekologikoa kalkulatuko duzue. Bigarren gai multzoa, iraunkortasuna maila lokalean landuko da. Iraunkortasun lokalerako ekimenen bat proposatzea eskatuko dizuegu eta ondoren lantaldeen lehen topaketa egingo da. Hori eta gero, 3. gai multzoan, ikuspegia zabaltzen saiatuko gara. Iraunkortasuna eskualden mailan jorratuz. Bloke honetan, pentsamendu sistemikoa, konplexutasuna eta konpromisua bezalako kontzeptuak aztertuko direra. Eta azkenik, Euskadin iraunkortasuna sustatzeko ekimenak aurkeztuko dizkizuegu. Amaitzeko 4. gai multzoan, ekimenen eta kontzeptuen arteko harremanak landuko ditugu, eta lantaldeen 2. topaketa egingo da. Ikastaro nagusiki praktikoa denez, zuek aktiboki parte hartzea espero dugu. Hau da, gai multzoetan landutako gaiei buruzko iritzitak ikuspuntuak trukatzea kontuan izanik ikastaroa irekia dela. Eta ia gezurra, zuzena okerra eta ongi gaizki binomioetatik haratago joan nahi duela. Hortaz, espero da zuen, hau da, parte hartzaileen ekarpenak bat etortzea landutako gaiei buruz dituzuen iritzi zintzoekin. Ikastaroan fororokor bat izango da, gu irakasle eta zuek parte hartzaileak elkarrekin komunikatzeko bide gisa erabili dezagun. Horretaz gain, ikastaroko bloke bakoitzak zenbait foro espezifiko izango ditu, talde eztabaidetarako edota zalantzak argitu ahal izateko.
Lan plangintza aurretik aipatutako lau gai multzoen inguruan egituratu da. Gai multzo bakoitzaren gidan, helburu espezifikoak, edukiak, materialak eta informazio iturriak daude zehaztuta, baita egin beharreko jarduerak ere. Plataformako egutegian bildu dira lan plangintza eta jarduerak entregatzeko epeak. Ebaluazioari dagokienez, hurrengoa komentatu nahi dizuegu. Ikastaroan zehar lau jarduera egingo dira, eta gainditzekoa beharrezkoa izango da aldeko ebaluazioa jasotzea. Jarduerak ebaluatzeko irizpideen helburua oro har zera da. Batetik, aztertzea segaitasun duzuen ekarpenak, iritziak eta ikuspegiak gai multzoetako materialetako edukiekin lotzeko, eta beste alde batetik, jakitea segaitasun duzuen zuen iritzia argitasunez, zehaztasunez, arrazoituz, modu erakargarri batean, edo eta errespetuz emateko. Irizpide hauek ekintza bakoitzean daude zehaztuta. Ni ez naiz gehiago luzatuko, izan ere erronka handi bat duzu aurretik eta egin beharreko asko. Animo!